nire lehenengo denboraldia aria izaten eta gisa esan oso berezia, oso politxa, beti amesten dozu ez, holako momentu ontara heltzia, zure lehenengo ekipora heltzia, eta hola izan da, eta gisa esan disfrutatzen asko, eta gainera final batera heltzia bai oso berezia da. Nire lehenengo egunak hemen, lehenengo deixa aldu zanean Realan ez, oso espeziala izan zen, ilusio asko egin zoztan egia esan, nik urtiak egon nintzen hemen probak egiten, esterno moduan etortzen, eta hainbeste denbora zoia zor, azkenean dei hori itxoite dozula ez, hainbeste lan egiten dozu, eta heldu zen egun baten, kadetietan heldu nintzen, bigarren urtean, eta gisa esan oso espeziala izan zen niretzat, ona etortzia, klub ontara, eta hortik hemen nago. Hemen ezi izan naiz ni ez, txiki-txikitatik 14 urtekin etorri nintzala, 14-15. Hemen ezi izan naiz, hemen ikasi dut dana, sakrifizio asko inbia dela ez, hemen egoteko, hemen urtiak egoteko, baina oso politxa izan dela bidea, jende asko ezagutu dut, jende horrek bidean aurkitu dituzten jende horrek asko lagundu dozta ez, ni ezitzen, eta balore asko ikasi ditut hemen Realian, eta gisa esan oso agradezituta nago ez, aurkitu duten jendia bidean, eta erakutsi dozten gauzetan. Ni gogoratzen nahi kadetia juvenila nintzanean, hor ez da masean, 7 urte dukiko nitxun, eta ikusten nitxun zeko jokalarixak zeta lauan jolasten, edo sanseko jokalarixak, eta ikusten nitxun nire ateatzen zozten bi gorputz, kriston altua ezian, fizikoki beste nivel baten zegoazen, eta oso urrun ikusten eban. Egia esan da, baina pausuak emoten erretzen zoiaz pausuak, maia zigotzen, eta azkenean hor platatzen zara, ez? Eta gisa esan zen eta sanzen urte oso politxak izan dian niretzat, asko ikasiot, asko betu futbolari moduan eta pertsona moduan bebai, eta sanzen zauzenian bebai, hor lehenengo ekipua bebai hurbil eta urrun ikusten dozu, bakigu ze exigentzia dauen lehenengo ekipuan, eta ona heltzia bebai niretzat oso berezia izan da. Hemendik Realetik irtetzia nire bizitzan pausu desberdin bat izan da, hemendik ez naiz inoiz irten ez Realetik, eta irtetzia diferentia izan zen, eta beldur pixkatekin ez, azkenean kanpora zoiaz, eta ez dakizu zelan jungo da, azkenean etxean egotea beti ez dakit errezagoa da. Gisa esan niretzat Mirandesea jutia oso politxa izan zen, asko erakutsi dozta, futbol aldetik asko betu dut ez, konfiantza asko hartu dut, eta gero buru aldetik bebai asko ikasi dut, asko indartu dut atal hori, eta gisa esan niretzako esperientzia honenetarikoa izan da. Nervixuak hor egoten dira ez, lehenengo pretemporada ikusten zarela ekipuan, lehenengo pretemporadako lehenengo partiduak, nervixo politxo ekin, baina behar gogo askokin, ez, debut eguna heltzeko behar, hor hurbil ikusten dozu, eta gisa esan oso espeziala, gisa da lesiona nintzala pretemporadan, eta hor behar momentu zailtxo bat eukin ebala, ikusten eban hor liga jasi bazala, debuta hor hurbiltzen zegoala, eta azkenean lehenengo partiduan ezin izan nintzen egon, baina bigarren partiduan gainera noetan jendian aurrean debuta itxea oso politxa izan zen. Nire prozesua denboraldi honetan pixkanaka izan da, ez? Nik uste lehenengo maila oso exigentia da, eta ritmoa beha hartu behar oso azkenean oso zaila da, ez? Lehenengo partidua jolastu, eta
nivela handixa emon. Nik uste dut pixkanaka nivela igotzena jo nahiela, eta denboraldi asko moduan momentu ona, momentu txarrak egoten dira. Egia da lehenengo buelta ekipo atletikoa ez dela oso erresa izan. Eta ikusi dugu, azkenean ez dugu eman nahi genuen nivela emon. Eta gisa da bigarren bueltan urte honetan partidu oso politxak gabizela itzen, asko gabizela disfrutatzen, finalerako tiket hori lortu dugula eta disfrutatzen gabiz egunean ziar partidutan eta denbora lixa ondo bukatzen dugu. Azkenean minutu asko jolastu ditut, eta asko eskertzen dut Sergio hori eta Arrin hori eman dozten konfiantza gaitxik eta eskartzekoa da, azkenean nire lehenengo urtea da, gaztea naiz, ez dakizu ez zela jungo den urtea eta gisa esan da oso pozik sartu neban gola gaitxik, partido oso espeziala izan zen da nontan, nire lehenengo derbixa izan zen, eta finalea heltzia oso berezixa. Nik uste dut jokalari bakoitzak beran rola ditula eta rol horiek natural ateratzen jako zela ez. Nire kasuan jokalari, erdiko jokalari izan nahi zenez, defensibo eta tal hori egin biot eta ofensiboki ekipoa lagundu inbedatzat, ez? Nik uste azkenean naturalki jokalari bakoitzai ateratzen jako zela, ondo irtetzen jakon gauzak. Nik uste defensiboki asko laguntzen dutzetela ekipoai eta hor oso gustora nau eta ofensiboki esan duzun moduan, asai hau nahi abordatzen, inkluso gauza asko ditutela hobetzeko eta hortan nabil. Egia esan, arrobiko jokalari bat bentsat finalea heltzia da, ezin dozu ez da mestu, ez? Olako momentu bat lortzia, txiki-txikitatik ez dozu amestien. Hain zaila ikusten dozu eta olako zoze lortzia, ez? Zure ekipoakin oso politxa da, gogo asko ditut eguna heltzeko, disfrutatzeko eta fizinuakin hori ospatzeko, ez? Titulo bat azkenean altzatzea realantzat eta joen txikitatik hemen nabala oso politxa da. 18ko eguna nik uste oso politxa izango dela, aurreko egunetik ez, viajetik ikusiko fizinua bolkauta gurekin, gainean, somatzen da ez, eguna bat horrela eta laguna bebai hor dauz, viaje ingo dabe, familia bebai, gogo asko dakate eta ikusiko, baina nik uste dut egun oso politxa izango dela. Kopa beti izaten da zaila, ez? Esan duzu moduan gora bera asko egon dira kopa hontan, baina nik uste dut ekipo guztiek bezala. Azkenean irabaztia errez partidu danak oso zaila da. Eta momenturik importantiena nik uste dut eliminatoria danak izan diala. Oso garrantzitsuak, lehenengo partidotik azkenengo partidura eta azkenean finalean gauz partido dan horiek irabazitxugulako, ez bat bakarrik, así que nik uste dut momentu danak izan diala garrantzitsuak. Azkenean final bat desberdin hartzen da, ez? Ekipoak ez dabe asko arriesgatzen, badakigu luzia izango dela partidua eta detaile minimuek eukiko dela garrantzi asko momentu hortan, badakigu atletiko kriston ekipoa dakatela, ikusten da, ez? Honenen kontra irabazitzen da dela, Barçan kontra, Championsen ikusten dugu zela konpetitzen daben, baina gure gauza ditugu, nik uste dut partido politxa izango dela, gogorra, baina aurre emango dugula eta saioko garela titulua ekartzen ona.
Bueno, mesua salientzat, ez dakat mesu handirik, somatzen dugu ja gainean dauzela eta bueno, gurekin egoteko beti dauzen moduan, animatzeko azkenengo minutura arte eta seguri azkenean horrek asko laguntzen digu eta hori gurekin egoteko azkenengo minutura arte, partidu hasi aurretik, partiduan zehar, gero eta ikusiko dugu dan ondo jugala.